Ta-tam, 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 ta-ta-ra-ta-tam. Maite Franco ipuin kontalariak aurkezten du. Ta-ta-ra-ta-tam, ta-tam, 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 ta-ta-ra-ta-tam. Jakina, asmatu behar da beti bezala. Ea ba. Karras, karras, gaztak eman gustua. Zepoak berriz, disgustua. Eta neu, sustua. Zer ote da? Oraindik anez. Gazta, zepoa, sustua, disgustua, animali bat da. Gazta gustatzen zaiona. Ez, zure nahiak ez digu balio, animalia da. Bueno, goereneko animaliak gara gizakiok, zentzu guztitan. Bai, asmatu duzue, xagua. Nahiko pistazen kanta ere, ez da? Xagu txiki, xagu maite, zulotxoan gorde zaitez. Xagu katu jalea kontatuko dugu gaurkoan, Jani Rodari idazle italiarrak idatzi zuena. Orain dela 100 urte, jaio zen Jani Rodarik idatzia. Bai, bere omenez ari gara egun hauetan, ez da? Bere historioak kontu kontari barra kontalariok. Eta gaurkoak, esapezala, eta zuek asmatu bezala, xaguak ditu protagonista. Eta horietako bat, xagu katu jalea, katua jaten dituena. Ederra kontua. Nola hasiko gara? Eskuak aurrean, kukua, ipuina, hasiko da. Begiak erne, belarriak tente, mingainatera, ta zuluan gorde, txiu! Ni kontari, ta zu zeuek, entzule. Neska mutilok, bazen behin xagu txiki bat, zuen herriko liburutegian hortxe bizi zana. Lasai bizi zen, antzebilen, buelta batera, buelta bestera, probatu hau, probatu bestea. Liburuzainak bazekien hor zebilela, tarteka naztapusketa bat edo beste uzten zion, ze izan ere, liburutegi guztiek eduki behar dute xagutxoren bat, ez da? Xarma berezia ematen diote xaguek. Gaina xaguei ipuina gustatzen omen zaizkie, ez da? Hori esaten digute behintzat. Eta gure xagutxo horrek, liburutegian bizi zelako, badakizuen nola ikusten zuen bere burua? Bueno, maixu, oso garrantzitsu. Izan ere, uste zuen munduari buruz dena zekiela, egun guztia liburu artean pasatzen zuelako. Goiz batez, liburuzainak leihoa irekita utzi, eta liburutegiko xaguak tentazioa izan zuen handik atera, eta lehengusuei bisita egitekoa. Eta horixe, esan eta egin txas. Salto batez, inguruko zelai batean, antxe, bueltaka, aurkitu zituen lehengusuak. Lehengusu eta lehengusinak. Kaixo lehengusinak. Ze berri, oi aspaldiko liburuteiko xakua, ze modu zaude, lehengusu txitgorena. Konta eguzu zerbait interesgarria. Nik, ze kontatuko dizue, zuentzat dena da interesgarri izan ere, ez jakin utxak zareten iberriz, hainbeste dakit, bai, lehengusu, zuk asko dakizu, kontatu, mesi, kontatu, belarriak txut, Bueno, jakina zuek irakurtzen ez dakizue. Ez dakigu lehengusu, mendiko xaguak gara, inozoak. Nik gauza asko dakizkit bai. Eta gauza asko egiten ditut, zuek egiten ez dituzuenak, ausartzen ez zaretenak. Gure superheroia zara lehengusu, kontatu. Lehengo egunean, badakizue zer januen. Zer jantzen nuen? Lehengo egunean. Txakur bat januen. Txakur bat jantzen nuen. Bai, gainera 8 txakurra zen. Eta zegoen handia. Mehatxuka, ni ahoratu nahian. Baina nik ez batez bi. Osorik januen.
Lengusu, osorik jantzen nuen, otxotxakurra, zu bai gure eroia. Eta baldakizu ze gustu zuen. Guk nola jakingo dugu, gu ez jakinak gara. Pam, tinta eta paperarena. Ze badakizu Lengusu, badakizu kontatu beste zerbait. Ba, lengo egunean, abai, katua januen. Hazen olako katu tzarra. Baina katua dago jaten gaituena, olakorik. Bai, normalean bai, berak jaten gaitu, baina aldi hartan nik januen katu haunditzar hori da. Urbildu zitzaidan erekin jostatzeko, baina nik... Ez bat, osorik irentxi. Eta ze gustu zuen, Lengusu? Ze gustu, zera zue gogoratzen? Bai, tinta eta paperarena. Ze badakizun, kontatu beste zerbait. Jarraitu zuten lengusinek ez da. Ba, lehengo egunean, errinozero bat ikusi nuen. Errinozero? Baina zer da errinozero bat, Lengusu, guk errino olakorik ez daukagu hemen gure zelaian. Ba, errinozeroaz izango da, zeren antza izango du, errinozero baten antza. Hoxe da, errinozeroa. Bai, handia da, eta bai, badu adarra. Antzebilen liburutegian. Eta alako batean gutxien espero zuenean. Eraso egin, osori jan nuen. Lengusu, errino peto, ez dakitzen pepe, jan du olako handi bat, gure eroia. Bai. Eta olentzero, zer? Olentzero etorri da, osoko ez da. Liburutegitik askotan pasatzen da bai. Lengo egunean, olentzero jan nuen. Baina Lengusu, nolatan jantzen nuen olentzero? Oparerik gabe utziko gaituzu, martxo honetan? Lasai, gehiago badira, baino gehiago. Bai, zuek asko galtzen duzu hemen zelaian bizizaretelako ni berriz. Azenolako abenturak eta azenolako balentriak egiten ditudan. Lengusu, zen batakizun. Alako batean, han txizketan ari zirela, han agertu zen sekulako katua. Isil-isilik agertu. Tipitxapa horbildu zitzaien. Jakina, zelaiko saguak berehala konturatu eta eskutatu egin ziren. Baina liburuteiko sagua etzen eskutatu. Lehenengo aldia zen, benetako sagua ikusten zuena, ezurara gizkoa. Eta hari begira geratu zitzaion, baina txora-txora eginda. Zer egin etzekiela? Halako batean, bai, konturatu zen, arriskuan zela eta dardarka hasi, baina berandu egizen, katua gainean zuen. Eta katuak galdetu zion, burlati. Kaixo, sagutxo, zu altzara katuak jaten dituen sagua? Sagu katu jale jauna? Bai, ni naiz, baina, kontuan hartzazu ni jaten ditudan katuak, otxoak, errinozero da olentzeruak, paperezkoak dira. Bai, jakina. Baina gauza bat eta zetzara konturatu. Asko dakizu, oso ondo irakurtzen duzu, baina ez dakizu bereizten egia, eta gezurra, edo errealitatea, eta fikzioa. Ez dakit hori zer dene, baina barkatu. Barkatu? Hemendik aurrera argiago geratuko zaizu zure buru txori edo txori buru edo sagu buru txiki horretan. Zer egingo didazu? Eta orduan, katuak jan egin behar zuenean. Halako batean, hantxe agertu zen ipuin kontalari despistatu bat. Liburutegia bilatzen ari zena, ipuin kontaketa saio bat egiteko. Katuak kontalariari begiratu, eta liburuteiko saguak une hori aprobetxatuta, ziztu izian fion aldegin leiotik salto, eta liburutegian eskutatu zen berriz. Etzen berriz handikatera. Ai, neska mutilok. Orain errezago duzu, bera aurkitzea. Izan ere ez da bertatik ateratzen, esan dugun bezala. Bueno, errezago, edo agian ezain erreza, zeren ni ziur naiz, orain askoz ere hobeto eskutatuko dela
oraindikan beldurtuta jarraituko duta. Bueno, hala ere suerte pixka batekin, tarteka aterako da, libururen bat bilatuko du, gozaltzeko otxo txakurra, mirindatzeko katutxoren bat jango du, afaltzeko agian errinozeroren bat, horre animalien liburuetan aurkituko duena, eta horrelakoetan agian, aprobetxatzen bat duzue, ikusi ahal izango duzue. Polit-polita da, eta gauz asko ditu kontatzeko. Hori bai, horretarako itxoin barko duzue, liburutegiek ireki arte, baina ez omen da inbeste falta. Eta neska mutilok, oraindik ez pauzue sagua ezagutu, horrek esan nahi du, oso despistatu ibili zaretela, edo oso gutxitan joaten zaretela liburutegira. Laizter izango duzue, berriz ere, esan bezala, bertara joateko aukera. Eta gaurkoan, sagutxulotik kontatu dugu, berriz ere. Sagutxuloa, gaurkoan ezin egokiagoa, sagoen ipuia kontatu dugulako. Eta neska mutilok, badakizue zein den liburutegiko saguari lotarako orduan aitak eta amak abesten zioten kantua? Ziur naiz, zuei ere, kantatzen dizueten, edo kantatzen zizueten, kantu bera. Izan ere, hasieran hasi dudan kanta hori, zuek ondo dakizue, ez da? Sagu txiki, sagu maite, zulo txohan gorde zaitez, xapik ikusten bazaitu, kriskras, jango zaitu, enau jango zaitu, enau jango, lasai, ez zaituzte jango, etxean goxo zaudete eta seguru, aspertu xamar ere bai, hori normala da. Neska mutilok, laster arte, eta katu, ipuina egin da, du. Bain gauza bate, liburuak eduki lasai, irakurri lasai, baina ez jan, ez hasi liburua jan eta jan. Ez zara da ausartagoak bihurtuko, baizik eta sekulako tripako bilakin bukatu. Hori, seguro gertatuko zaizuela. Aiu ekipo, laizter arte!